Datorren urtean jarriko du martxan EITBek plataforma digital handia eta euskara hutsezko plataforma izango espada ere, gure hizkuntzak leku propioa izango du eremu digitalean, gazteek euskaraz kontsumitzea ere lortu nahi da. OTT plataforma bat, euskal Netflix bat, kontzeptua denok ulertzeko. Euskal gizarteari eskaintzeko garatu nahi duguna, nazioarteko leio bat izan dadin. Euskadin sortzen diren euskal filmak, telesaiak, dokumentalak eta ikuskizunak bilduko ditu plataforma digitalak. Ezin ditugu begiak itzi, ireki egin behar ditugu eta aurkezten gaitugun aukerak bilatzea. Legebiltzarreko kontrol saioan egin du iragarpena aldekoak. EITB eraldatzen hasi duela esan dio EAJko Dietan Txustegik. Proiektu horiek guztiak ateratzen ari direla. Gaiastegi sozialistak aniztasuna bermatzea eskatu dio. Y de pluralidad. Eta eredua zehazteko EH Bilduko Jasone Agirrek. Ze zerbitzu publiko mota eskaini nahi duzun eta ze kalitatezkoa. Karguen hautaketa kritikatu du Elkarrekin Podemoseko Sotok eta Pepeko Gordillok ez duela ematen telebista publiko baten zuzendaria leporatu dio. Responsable de una televisión privada, ¿no? Kanal berriekin, produktu berriekin, EITB ikusentzunezkoen etengabeko eraldatze global berrira egokitzea duela jomuga esan du Legebiltzarrean Antoni Aldekoak.